Buktegiko podcastak. Margarita Nafarroakoaren Heptamerona. Aitzin solasa. Irailaren lehen egunean, Pirinio mendietako bainuetxeek beren sasoia abiatzen zutelarik, hainbat pertsona, bai Frantziakoak zein Espainiakoak, koteretzekoetan kausitu ziren. Batzuk ura edateko, bertze batzuk bainuak hartzeko, eta bertze batzuk lokatzetan murgiltzeko. Hain gauza miragarria guztiak ere, non medikuek baztertu eriak ere osoki sendaturik itzuri baitira handik. Baina nire asmoa ez da bainuetxe hoien egoera edo bertuteak adieraztea. Eskribitu nahi dudanerako egokitzen dena kontatzea baizik. Bainuetxe haietan 3 aste baino gehiago geratu ziren gaixo guztiak. Egin zuten hobeikuntza zela eta itzul zitezkela jakin zuten arte. Baina abiatzekoak zirelarik euriteak etorri ziren, hain harrigarri eta handiak, non bazirudien jainkoak ahantzia zuela mundua urez inoiz ez suntsitzeko Noeri egin agindua. Zeren koterets horretako barraka eta aterpetxe guztiak hainbertzeraino bete zituzten urek ezen ezinezkoa izan baitzen angeratzea. Espainia aldetik etorriak ahal izan zuten bezala itzuli ziren mendietan zehar, eta bideen berritzuterak izan ziren hartatik liberatzen ongien ibili zirenak. Baina frantses zaldun eta damak, pentsatuz tarbesera handik etorri bezain aixe itzuliko zirela, hain haziak kausitu zituzten erreka txikiak non doi iragan baitzitezkeen. Eta Bearnoko ibaia zeharkatzeko unea iritsitakoan, joanekoan 2 oin sakon doi etzena, hain handi eta oldartsu kausitu zuten, ezen zubien bila desbideratu baitziren. Baina hoiek, zurezkoak izaki, uraren indarrak eramanak zituen. Batzuek uste izan zuten elkarturik egiten ahal ziotela buru korrente ere. Baina hain laster eraman zituen urak, non gibeletik zirenei joan egin baitzitzaizkien berdin egiteko gogo ahalak. Hori zela eta, bai bertze bide batzuk txarkatzearen eta bai iritzi desberdinak zituztelako, ibiltariak bereizi egin ziren. Batzuek mendietako gailurrak iragan zituzten, eta Aragoin barrena Roselloko konderrira jo zuten, eta handik Narbonara. Bertze batzuk zuzenean Bartzelonara joan ziren, eta handik itsasoz batzuk Marsellara eta bertze batzuk Eguemortzesera joan ziren. Baina Uazile izena zuen esperientzia handiko dama alargun batek, bide txarrei buruzko beldur oro alde batera utzi nahi izan zuen. Harik eta Andredena Maria Zarrantzakora joan zen arte. Uazile dama, etzen ama Birjina loriatsua, bere semearen eskuinean jarririk zegoen lekua utziz lur bakarte aietara etorriko zela pentsatzeko bezain superstiziosoa, baina ikusi egin nahi zuen hainbertze aldiz aditzera zuen leku hori. Segur baitzen, oro bat arriskutik ihes egiteko modurun bat egotekotan, fraideek kausitu beharko zutela. Segur baitzen, oro bat arriskutik ihes egiteko moduren bat egotekotan, fraideek kausitu beharko zutela. Eta hainbertze entxeatu zen, ezen arribatu egin baitzen. Hain leku arrotz eta igotzeko eta jaisteko hain zailetatik pasatuz, non ez adinak, ez eta pisuak ere ez baitzuten liberatu bidearen gehiena oinez egitetik. Jende eta zaldi gehienak bidean hilik geratu ziren tamalez, eta Uazile dama gizon batekin eta emaztegi batekin bakarrik heldu zen Zarrantzara, non fraideek bihotz zabal hartu zituzten. Frantsesen artean, baziren 2 zaldun ere, bainuetxera areago joanak damei haien zerbitzari lagun egiteatik osasun faltagatik baino. Zaldun horiek, konpainia alde egiten ari zela ikusiz,
eta damen senarrek haiengandik aparte mantentzen zituztela, pentsatu zuten haien ondotik jarraitzea, urrunetik, inori errangabe. Arrats batean, bi gizon ezkonduak eta beren emazteak heldu zirelarik etxe batera, zeina baserritarra baino areago lapurra zen gizon batena baitzen, hurbileko etxetxo batean hartu zuten ostatu bi zaldunek. Gauerdi inguruan, oihu handi bat entzun zutenean, beren morroiekin batera jeiki eta ostalariari galdetu zioten zer nahasmena ote zen hura. Gizon gaixoak hark ere bai zuen beldurrik, errantzien ezen beren zatiaren xerka heldu ziren mutiko gaizto batzuk zirela. Harrapakina beren bidelapur lagunearenean zegoen eta. Entxatu gabe, zaldunek armak hartu eta damak laguntzera joan ziren beren morroiekin batera. Haiengatik hiltzea estimatuagoa aitzuten, haiek gabe bizitzea baino. Etxera heldu orduko lehen atea hautsirik gauzitu zuten, eta bi zaldunak beren morroiekin defentsanari, adore handiz. Bidelapurrak gehiago zirenez eta berak arras zauriturik zeudenez, gibelera egiten hasi ziren, beren zerbitzarien parte handi bat jadanik aldua zutela. Bizaldunek, lehioti begiratzean, damak garrasika eta negarrez ikusi zituzten, hain goraki, non urrikalmenduak eta maitasunak bihotza zulatu baitzien. Eta menditik jaitsitako bi hartz amorratuk bezala, hain bortizki oltartu ziren bidelaburren kontra, non hildako andana egin zizkieten. Eta bizirik geratu zirenek, haien kolpen zain egon gabe, berehala egin zuten ihes beren babeslekuetara. Zaldunek, gaizto haiek kolpatu ondoren, eta ostalaria izaki hildakoetako bat, jakin zuten ostalariaren emaztea okerragoa zela hura baino, eta haren senarrarekin batera bidali zuten ezpata kolpe batez. Ondoren, beheko ganbera batean sartzean, jauntxo ezkonduetako bat kausi zuten azken atxa ematen. Bertzeak ez zuen minik izan, arropa guztia kolpe zurratua eta ezpata hautsirik zuela izan ezik. Gaizo jauntxoak, ikusiz haiek biek eman laguntza, biak besarkatu eta eskerrak eman ondoren, ez joateko berehala galdegin zien, eta haiek plaster handiz hartu zuten haren galdea. Beraz, hildako jauntxoa obiratu, eta haren emaztea ahalik eta hobekien kontrolatu ondoren, jainkoak erakutsi bidea hartu zuten, nondik nora joanen ziren jakin gabe. Eta hiru gizon hauen izenak jakin nahi badituzue, senarrak Irkan zuen izena, eta haren emazteak Parlemon. Alarguna Longarin zen, eta bi zaldunen izenak berriz, bata Daguzin eta bertzea Safreton. Eta egun osoa zaldiz eman ondoren, bistatu zuten arratsean kanpandorre bat, eta ahalik eta ongien arribatu ziren ara, direnak eta ez direnak pasaturik arribatu ere. Eta gizatasunez hartu zituzten hango abadeak eta fraideek. Abadia hura San Zeban deitzen da. Abadea oso etxe honekoa zen, eta ohorezki hartu zituen. Gaperitera zeramatzatela beren abenturei buruz galdetu zien, gertatuaren berri jakin ondoren, errantzien ez zirela halakorik probatu zuten bakarrak. Izan ere, bazirela hango ganbera batean bi dontzella, arrisku berdintsu edo are handiago batetik ihes eginak. Haien afera piztiekin izan bazen ere eta ez gizonekin. Dama gaixoek menditik jaisten ari zen hartz bat kausitu zuten Pierrefitetik onantz legoa erdira. Eta harengandik ihes eginez hain bizkor etorri ziren, non beren zaldiak hilik erori baitziren abadiaren sarreran. Haiekin ziren emaztegietako bik, zeinak handik denbora askora heldu baitziren, errantzieten gainerako zerbitzari guztiak hil zituela hartzak. Bi damak eta hiru jauntxoak emazteki haiek zeuden ganberan sartu zirelarik negarrez kausitu zituzten. Eta Nomerfid eta Enausuit zirela jakin zuten. Haiek besarkatu egin zituzten eta gertatu zitzaiena kontatu zieten.
eta kontsolatzen hasi ziren abade honak egin elegoxoekin, eta elkar kausitu zutelako horrela. Goizean, meza entzun zuten debozio handiz, jainkoak goretxiz arrisko haietatik libratu zituelako. Horrela, denak mezetan zeudelarik, sartu zen elizan gizon bat atorra hutsik. Gibeletik inor jazarreko balu bezala iesi eta laguntza eskatuz oihuka. Irkan eta bertze gizonak berehala joan zitzaizkion zer zuen ikusteko eta bi gizon atzeman zituzten haren gibeletik beren ezpatak aterata zeinek halako jendetza ikusirik iesari eman nahi izan zioten. Baina Irkanek eta bere lagunek hain hurbiletik jarraitu zieten non han bertan galdu baizuten bizia. Eta Irkan hori, itzuli zelarik, ohartu zen atorraz jantirik zioana, bere bidelagun Jeburon zela, zeinak kontatu zien nola, perrefitetik hurbil dagoen etxola batean zegoela, 3 gizon heldu ziren bera ohean zela. Eta atorra hutsik bazegoen ere, ezpataz hain ongi jo zuen bat, non han bertan geratu baitzen. Bertze biak laguna sokorritzen geratu zirelarik, eta ikusiz bera biluzik zegoela eta haiek armaturik, pentsatu zuen ezinen ziela deusetan irabazi ezpada iesean, jantzikarga gutxien zuena izanik, eta hori zela eta laudatzen zituen jainkoa eta mendekoa hartu zuten haiek. Meza entzun eta bazkaldu ondoren ikusi nahi izan zuten ea posible zen Gav ibaia zeharkatzea. Ezinezkoa zela jakinik lur jota geratu ziren. Baina abadeak ura beheratu arte bertan geratzeko eskaintza egin zien behin eta berriz, eta egun baterako onartu egin zuten. Arratsean, oheratze hartzirela, heldu zen Zarrantzako iraileko Ama Birjinera urtero hutsik egin gabe etorri oizen fraide zahar bat. Eta bere bidaiaren berri galdegitean, erran zuen ezen uholde handien ondorioz, menditik etorria zela, inoiz ibili zituen bide makurrenetatik, baina zoritxar handi bat ikusteko parrada izan zuela. Simonto izeneko zalduna kausitu zuela, zeina ibaiko urak jaitsi zain zeraman denboraz unaturik, nola edo hala iragatera deliberatu baitzen, bere zaldiaren senaz fidaturik, eta bere zerbitzari guztiak inguruan ezarri zituela korrontearen indarra austearren. Korronte handiaren erdian zeudelarik ordea zamari eskasenak zituztenak urak eraman zituen, gizonezkoen eta zaldien ahaleginak gorabera eta etzen gehiago haien berririk izan. Zaldunak berriz, bere burua bakarrik hausitzean, zaldia abiatu zuen punturatz itzularazi nahi izan zuen, baina ez zuen behar bezain zalu egiten asmatu eta zaldia azpian ondoratu zitzaion. Jainkoak nahi izan zuen, zalduna ertzetik hurbil geratzea eta ur asko irentziarren, 4 hankan errestaka kanporatu zen harriko gorretaraino. Hain akiturik eta haul, non ezin baitzen zutik ere egon. Eta halako zortea izan zuen, non artzain batek, arratsean ardibiltzen zebilela, harri artean jarririk kausitu baitzuen, osoki blai eta triste, begien aizinean galtzen ikusiak zituen bere jende haiengatik. Artzainak, haren premia ulertu baitzuen, ikusi hutsez ia hobeki haren eleak entzunez baino, eskutik heldu eta bere etxe pobrera eraman zuen. Non ahalik eta hobekien lehortu zuen egurtxo batzuk sutan jarriz. Arratsartan, fraide on ura igorri zuen ara jainkoak, eta ark erakutsi zion Andredena Maria Zarrantzakorako bidea, eta segurtatu zion hantxe bertze inon baino hobeki aloituko zela, eta bertan kausituko zuela Uazi izeneko alargun zaharra, abenturetan lagun izanen zitzaiona. Bildurikoek jakin zutelarik Uazi Andreonaren eta Simonto gisako zaldunaren berri ezin bozkario handioagoz hartu zuten, eta sortzaileak goraipotu zuten, zerbitzarikin askietxirik jauntxoak eta andereak salbatu zituelako. Eta horoz gainetik, jainkoa bihotz-bihotzez laudatu zuena Parlemon izan zen, aspaldi baitzuen oso zerbitzari gogokotzat.
Zarrantzarako bideaz arduraz galdetu ondoren, eta agureak zeuden zailtasun guztiak erakutsi baizizkien ere, ez zioten horregatik utzi abiatzeari. Egun hartan bertan jarri ziren bidean, dena ongi prestaturik eta deus ere falta ez zutela. Abadeak ornitu bai zituen ardoz eta bizigarri ugariz, bai eta gisako bilagunez ere segur ibiltzeko mendia handietan barrena, zeinak oinez iragan baitzituzten zaldiz baino gehiago. Izerdi eta neke handiz iritsi ziren Andredena Maria Zarrantzakora, non abadea, gizon aski txarra izan arren, ez baitzen ausartu haiei ostatu ez ematen, Biarnoko jaunaren beldurrez. Bai baitzekien hark estimo handia ziela, baina oso zuria zenez, ahalik eta begitarterik onena agertu zien, eta Uazi janderea eta Simonto jauna ikustera eraman zituen. Hain handia izan zen bozkarioa halako modu mirarizkoan elkartu lagun arte hartan, non gaua labur iruditu baitzitzaien, erizan jainkoa goreipatzeko eman zien graziagatik. Eta goizean, atxeden pixka bat hartu ondoren, mezetara joan ziren, eta guztiek jasotzuten Kristino oro biltzen duen batasunean sakramentu santua, otoiztuz, bere oneziaz elkartu zituen ari, bidaia osa zezaten bere aintzaren izenean. Bazkaldu ondoren, jendea igorri zuten ea ura beheratua zegoen ikustera. Eta jakin zutelarik aitzitik handitua zela, eta seguraski luzaz ezin iraganen zirela, deliberatu zuten zubi bat eraikitzea bata bertzetik arras hurbil zeuden bi arkaitz tontorren gainean, non oraintik badiren taula batzuk oloroetik etorri eta ibia iraganei zuten oinezkoentzat. Abadea biziki postu zen, haiek gastu hori egitera zihoazelako, erromesen kopurua handituko baitzen horrela eta langilez hornitu zituen. Ez zuen sosik batere eman ordea, haintxe zen zekena. Langileek errantzutenez zubia egiteko 10 edo 12 egun beharko zituztela gutienez, lagun artea, gizonak naiz emaztegiak, guztiz aspertzen hasi ziren. Baina irkanen emazte Parlemonek, ez baitzen sekula alfer edo malenkoniatsu egotekoa, senarrari mintzatzeko baimena galdegin ondoren, onela mintzatu zitzaion Uazi Andere zaharrari. Anderea, harritzen hau zuk, alako esperientzia izaki eta gu, emaztekiok, alabatzat gaituzunak, ez izatea denbora pasaren bat gure egonaldi luze honek ekarreko digun unadura goxatzeko. Izan ere, zeregin atsegin eta pertutetsuren bat izan ezean, eritzeko arriskoan bai gaude. Longarin alargun gazteak honako hau gehitu zuen. Baina okerrago, goaikarritu eginen gara, eta hori gaixotasun sendaezina da. Izan ere, ez baitago gure artean inor ere izan ditugun galerei erreparatuz gero, lur jota geratuko ez denik. Enasuitek barrez jarretsi zion. Denok ez dugu zuk bezala senarra galdu. Eta zerbitzaria galtzeagatik ez dago zertan etxi hartu. Ez baita zaila haien ordezkoa gaurgitzea. Edo nola ere, neuk ere ala uste dut. Behar dugu denbora pasatzeko ariketa atseginen bat. Biharamunean hil ginateke bestela. Gizon guztiak ados etorri ziren haren aholkuarekin. Eta harren galdegin zioten Uazi Andereari, agin zezan zer egin, eta honela jarretsi zien hark. Ene aurrak. Biziki zaila iduri zaidan gauza galde egiten didazue. Zuen asperduratik liberatuko zaituzten denbora pasabatik irakasteko alegia. Izan ere, nire bizitza osoan erremedio horren xerka ibili bainaiz ere, ez dut inoiz bakar bat baino kausitu. Eta da, eskritura zainduen irakurtzea. Zeinetan baitatza espirituaren loria zinezko eta bedegina, handik datzoz eta gorputzaren atsedena eta osasuna. Eta zuen galdea baldin bada, zein den nire zahartzaroan hain pozik eta osasuntsu naukan errezeta, hause duzue. Jaiki orduko
eskritura zainduak hartu eta irakurtzen hasten naiz, eta Jainkoaren onezian miratuz eta kontemplatuz, zeinak guregatik igorri baitzuen bere semea mundura, hitz zaindu hoien berri hon ematera, eta haren bidez agintzen baititu bekatu guztien barkamena eta zor guztien kitatzea, ematen dizkigun maitasunaren, pasioaren eta merituen doainaz. Horretaz gogoatatzeak halako bozkarioa ematen dit, ezen nire salterioa hartu eta ahalik eta umilkien katatzen baitut. Bihotzez eta hotzez espiritu zainduak Daviden eta Bertze autore batzuen bihotzean konposatu zituen salmo eta kantika ederrak. Eta neuregan sentitzen dudan poztasun horrek halako onura egiten dit, non egunean zehar gertatzen ahal zaizkidan gaitzak oro, benedizioneak iruduri baizezkit, ikusirek fetez gorderi dudala bihotzean beroriek eskaini dizkidana. Oro bat, afaldu aitzin, erretiratu egiten naiz, nire harima ikasgaiten batez alatzeko, eta gero arratsean, egunean zehar eginak oro berrikusten ditut, nire hobenen barkamena galdein eta jaso ditudan doain guztien eskertzeko. Eta haren maitasunean, beldurrean eta bakean hartzen dut atseden, gaitz orotik libre. Horixe da aurrok, lutzaroan izan dudan denbora pasa, Bertze askoren artean xerka ibili ondoren, eta nire gogoa beteko dut zuenik ikausitu gabe. Iduri zait, goizero irakurtzen ordubete ematen baduzue, eta gero mezako tenorean zuen devoziozko otoitzak egiten badituzue, kausituko duzuela basamortu honetan ere edozein irik izaten ahal duen edertasuna. Izan ere, Jainkoa ezagutzen duenak gauza oro eder ikusten baitu harengan. Eta oro itxusi, ura gabe. Horregatik, arren, galdegiten dizuet nire aholkua hartezazuen alaiki bizi nahi baduzue. Irkanek hartu zuen hitza eta erran zuen. Ene anderea, eskritura zaindua irakurri izan duenak guk guztiok egin dugun bezala, ene iduriz aitortuko du guztiz egiazkoa dela zuk erran duzuna. Baina kontuan hartu behar da, ez gaudela gu oraindik hain oinazetuak ez behar izateko denbora pasa eta gorputz ariketaren bat. Izan ere, gure etxeetan gaudelarik, ihizia eta falkoneria behar izaten ditugu, 11 pentsamendu zoro ahantzarazten digutenak. Eta damek izaten dituzte beren etxeko lanak eta joskintza, eta batzuetan dantzak, zeinetan ariketa honestak egiten baitituzte. Eta horrek narama erratera, gizonen izenean mintzatuz, zuk, zaharrena izaki, irakur diezaguzula goizean Jesu Kristo gure jaunaren bizitzaz, eta har guregatik egin obra handi eta miragarriaz. Eta gero, bazkaldu ondoren, eta bezperak jo arte, hauta dezagun harimarentzat kaltegarria ez, eta gorpuzarentzat atsegina izanen den denbora pasaren bat. Eta horrela, alegeraki emanen dugu eguna. Guazi andereak errantzien, hainbertzeneke hartua zuela banitate oro ahanzteko, non beldur baitzen denbora pasa horren autua oker egiteko. Kontua iritzi anitzen mendi utzi beharra zegola, eta Irkani galdi zion bera izan zedin lehen iritzi mailea. Nitaz den bezain batean, erran zuen Irkanek, uste izanen banu hautatuko nukeen denbora pasa niri bezain atsegin ditzaiokeela hemen dagoen norbaiti, berehala emanen nuke iritzia. Baina oraingoz isildu eginen naiz, eta onartuko dut Bertzek erraten dutena. Haren emazte Pardemo korritzen hasi zen, pentsatzuz beraz mintzatzen zela, eta apur bat haserre eta erdi erriz erran zion. Irkan, baliteke altxikabatuen egon behar lukeela uste duzun horrek, ordaina izateko modua bilatzea plazer balu. Baina utzitzagun birentzat baino ez diren denbora pasa, eta mintza gaitezen denontzako modukoa litzatekeen batez. Irkanek errantzien dama guztiei. Nire emazteak ederki aditu duenez nire eleez adirazi nahi izan dudana, eta ez duenez atsegin denbora pasa partikular bat, uste dut berak jakinen duela Bertze inork baino hobeki, zein ditzatekeen denontzat atsegingarri izanen den hori. Hortaz, hemendik aitzina men egiten diot haren iritziari, harena ez Bertzerik ez duenak bezala.
eta lagunarte osoa akorte egon zen horrekin. Parlemont ikusiz egokitu zitzaiola jokoaren sortea, onela mintzatu zitzaien. Neure burua arteak atzeman zituzten antzinakoena bezain gai sentituko banu, asmatuko nuke denbora pasaren bat, eman didazuen mandatua betetzeko. Baina neure jakituriaren eta ahalen berri badakidanez, nekez baitira gai ongi egin gauzak oroitzeko ere, oso uros izanen naiz zuen galdea jadaneko bete dutenei hurbiletik jarraituz. Bertzeak bertze, ez dut uste zuen artean inor dagoenik berriki italieratik frantsesera ekarriak izan diren Boccaccioren 100 nobelak irakurri ez dituenik. Nobela hoiei halako garrantzia aitortu diete François erregek, izen hori daraman lehenak, Delfin jaunak, Delfina andereak eta Margarita andereak. Non Boccacciok dagoken lekutik entzunen balie, berpiztu eginen bailitzateke halako jenderen laudorioenkari. Eta orain, entzuna dut aipatu bidamek gorteko bertze hainbatekin batera deliberatu dutela bertze horrenbeste egitea, baina Boccacciorenetik desberdin gauza batean. Ez dute egiazko istorioa ez den nobelarik eskribituko. Eta dama hoiek eta Delfin jauna akort jarri ziren bakoitzak 10 egiteko, eta elkartzeko 10 lagun kontatzeko zerbait zuketenen artean egokienak, ikasiak zirenak eta letrazaleak izan ezik. Izan ere, Delfin jaunak ez zuen nahi haien artea hor nahastea, eta beldurtzen zen oro bat erretorikaren edertasunak historiaren egiari nolabait egiten ahal zion kalteaz. Baina erregek gerore izan zituen afera larriek, eta bai beraren eta Ingalaterrako erregearen arteko bakeak, Delfina anderearen erditzeak eta gorte osoaren aria trabatzeko moduko bertze hainbat gauzak ere, ahantzarazi egin zuten egingai hori guztia, zeina gure egonaldi luze honi esker, amaitu ahal izanen dugun 10 egunetan, gure zubia burutu zain gauden bitartean. Hortaz, plazer baduzue, joaten ahal gara egunero, eguerditik arrasteriko 4 orenak arte, Gaf ibaiarne ondoko pentze eder horretara, non zuamuak hain baitira ostotxu, ezen eguzkiak ezin zulatunen bailuke itzala, ez eta freskura epeldu ere. Eta han, eroso jarririk, kontatuko du bakoitzak istorioren bat, bai berak ikusia, zein fidatzeko moduko jenderen bati entzuna. 10 egunen buruan, 100 bat osatuko ditugu, eta jainkoak nahi badu gure lanak merezi izatea, gorago aipatu jauntxo eta dame begiek ikustea, opari eginen diogu bidaia honetatik itzultzean, imagina eta paternosterren ordez. Edo nola ere, inor asmatzen badu nik diodan hau baino gauza gustagarria horik, ari eginen diot men, dudari gabe. Baina guztiek jarratitzi zuten ez zela posible deus oberik pentsatzea, eta biharamuna noiz etorriko zaudela hasi ahal izateko. Eta horrela, alaiki eman zuten egun hura, batak bertzeari gogoraraziz beren denboran ikusirikoak. Goiza heldu orduko, Uazil anderearen ganberara joan ziren, zeina jadanik bere otoitzak egiten ari baitzen. Haren ikasgaia ordubete luzez eta meza dibozio handi zentzun zutelarik, zerbait jatera joan ziren 10 orenetan, eta gero nor bere ganberara erretiratu zen bere egitekoak egitera. Deliberatu bezala, eguerdian pentsera itzuli ziren huts egin gabe, eta hain eder eta plazentzegoen, non Boccaccio baten premia baitzuen zinez deskribatua izateko. Baina kontentatu beharko duzue jakinik ez zela sekula ederragorik ikusi. Biltzarkide guztiak eseririk zaudelarik belar berdearen gainean, zeinak ez zuen ez lauzarik ez tapizik behar, hainbaitzen fin eta noblea, onela hasi zen Simonto. Gure arteko nor hasiko da bertzeen aitzinetik. Irkanek jarratzi zion, zeu hasi zaren solasean, arrazezkoa da zeure agindupean arizea, jokoan guztiok berdinak baikara. Jainkoak nahi dezala, erran zuen Simontok. Nik mundu honetan bertze ongirik ez zukaitea, ez bada konpainia hau gidatu ahal izatea.
hain ongi aditu zituen hitzoiek Parlemontek, non eztulka hasi baitzen. Horri esker, haren bazeletara zetorkion kolorea zohartu gabe, Hirkanek asteko errantzion Simontori. Eta horrelatxe egin zuen